Eskailen eta batukoa, nire du. Atzalduan berriz, eskerrik asko indako deialdizai erantzutzearen, eta eskerrik asko ez gure izenean, herri guztian izenean. Deialdi hau, ez da udalekin edo horretiko, baina herri oso deialdi bada, herri osoa gozelako bakai honekin uskazete beratuta. Lehenengo momentutik ere gutxi, gaurko ekintzago ez dela inoko kolektiboren aurkakoik, da herri bizitzen ari da, dagoeneko urte luze baten esango nuke, egoera gogor bat, danorak eguzea digean pairatzen, gaur egeko izan da azkenengo episodioa, oso gogorra, eta garbi nahi dut herri honetan inor ez dagoela sobrante. Datozen danak gustora hartzen ditugula. Beti ere, baldin badatoz, mutriku orain artean bizi izan dugun, euki dugun herri bakietzu honetan, modu bakietzu baten bizitzea datorren danak tokitxe eukiko dugu herrizan. Elkar bizitza nahi dugulako, udaletxeko pankartan ikustezue martxoako eta bat, arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko egunak, eranin. Hori nahi dugu aldarrikatu. Mutrikun danok sartzen dira. Kanpotik etorri bertakuak, baina kanpotik datozenak eta bertakuak geanak danok ere elkar bizitza baten gure azarriekin, gure auska txikixekin, elkar bizitza baten barruan bizi nahi dugulako. Elkarren arteko errespetua gure bizitzan oinarrisa dala pentsatzen dugulako, elkartu zetxu eguona, erakusteko herri baketzu bat izan nahi dugula, jende baketzuak gara, eta baketzu ez danak ez dakala gure herrixan tokirik. Pankartan ipinire dugu, delinkuentziarik ez dugu nahi, inok ez dugu nahi, baina aiatu da momentua hori aldarrikatzeko mutrikun ere. Erakusteko herri baketzu baten bizi gehala, herritxar baketzuak gehala, eskatu nahi dizuet, hemen pixkatian hau da gero, irudi borritxau, zuek ez dut ikusten, baina hemen ikan irudi askotan ikusten ez da moduko irudi eder honi bukaera emateko eskatu nahi dizuet, hemen ikan hasi eta moria bitxarte ingo dugun ibilbidean, erakusteko mesedez zerrian. Herri baketzu bat, mutrikuak baketzuak, bakezaliak, konfliktuak iez egin nahi dizonak, eta bere delinkuentziarik ez degunan nahi. Mesedez eskatzen zuet, ibilbidean ziar isiltasunez, nik uste irudi honekian nahikoa indarrakala, eta irudi honekin erakutziko dugu, mutriku etorkizunean bakian edugula. Beraz, moian gairatuko beha, eta moian ere isiltasunean hortxe ametsuko dugu. Berrez ere, eskerrik asko etortziarren.
papel. Y le podría decir.